Carrero erditik kentzeak askartu zuela trantsiziorako bidea, zalantzarik gabe. Frankori eman zitzaion puntilla. PZ-koak gure kontra sartu ziren. Zean kartzelan, egia esan da. Eta ziakoak izango zirela, eta ez bazien, ziakoan esku izan ginela. Erbesteko Jaurlaritzako lehendakaria Jesus Mari Leizaola garai horretan, urrengo egunean, atentatuaren urrengo egunean bota zuelako Euskaldunak ez dire izan, zen eta izango baziren, ni Euskaldun lehendakaria naizenez jakingo nuen eta ez dakit tutik ez. Carrero Blanco pasatzen zegonian, ni dano boligrafoa genuen aboan. Tous les commandos, ils savaient des stylos pour le bruit. Onda espansiba ingatikan. Batzutan esaten dute horrek transizioa baldintzatu zuela, oberako, baina bai, agian oberako izan ziteken, baina momentuan behintzat erregimen frankistak gogortu zituen bere ekintza guztiak, 2 edo 3 urte oso gogorrak izan ziren. Gabeko 9 aldea etorri zen, eta, ustez gendun notizio bat, nire haitxein bilekun zen, sarkentu eta etorri zen haitxekin, eta haitxekin zaren bentzion, modu hon bat, amai izateko 6.000 bertzi jogela, eta nire haitxekin izatzi jola, da modu hon bat, ama bati 6.000 bertzi jogela izateko. Y ens van deixar entrar a la mare, madre e hijo, y lo que le da a la madre, te van a matar. Y al chiqui, pero el pueblo, tienes todo el pueblo vasco, como si fueran tus hijos. Me voy a quedar sin hijos, no, que tienes todo el pueblo vasco. Amai izan zion behar, irabaziko zula semepila, hori hola izan zen, increíble, urte batzutan zenbat jende etorri izan. Zergatik txiki etorkin asko Euskal Herrira, langileak eta txiki langile izan zen, fabrika batean sartu zen, Extremaduratik zetorren, eta orduan nolabait eskarmentu emateko, ez? Apurtzen zuelako erregimenaren diskursoa, ez? Euskaldunak dira separatistak, xenofoboak, razistak, eta begira. Hemen dago gazte bat Extremaduratik etorri berria eta gainera etan sartu da. Que el popolo unido vincerá en España come ha vinto en Italia. ¡Liberación! ¡Ave! ¡España de Franco! Respecto a la sucesión a la jefatura del Estado, sobre la que tantas maliciosas especulaciones hicieron quienes dudaron de la continuidad de nuestro movimiento, todo ha quedado atado y bien atado. Juro lealtad al jefe del Estado y fidelidad a los principios del movimiento nacional y demás leyes fundamentales del reino. El día antes de morir, yo me acuerdo que me cogió la mano, estaba en una cama y estaba yo al lado, sentado al lado, me cogió la mano y me dijo: Alteza, lo único que le pido es que mantenga la unidad de España. Haustura ala erreforma. Belaunaldi baten autua ulertzeko podcasta. Asteazkenetan gaueko 9:00 Naiz Irratian, eta nahieran irratia.naiz.eusen eta podcast plataformetan.